irabaziko dut, eta beste guztiak galdu. Baina horretaz gain, denbora bete behar dugunez, alze asmatu dugu. Lehenengo, talde guztiak, zaudeten talde guztiak, 34 talde, inoizko errekorrik aldiana, egotzion zabegu. Leona, Gabi kalean dagoela. Gazte bainintzen sinistu nuen, zure sirena kantua, zure sarean erori nintzen, urre madarikatua, baina jadanik ez dut egingo, berriro ere bekatua. Orainen nauzu harrapatuko, jada dut eskarmentua. Maite gauanari apoa izan. Ez da. Ez da ere! Aiko! Azeri zaharrak trampiak txiza. Bai. Aspaldi baten gizon txiki bat agintzen egoan partez, armadan gaizko handia eukan bere aginduak betez, milaka lagun akaba zeuen luzaro bizi, gero izan baina, odino gabiltzanek ez. Franko bizirik segitzen daukau, pasagoi nire bitartez. Franko bizirik
denek ez dute hortan izaten, behar adina bertute, autoestima maizelikatzen da, honespez faltaren truke, tontoak diren grazigabeak horrela egiten dute. Zumbat dela gauza nabarmena, egunik egun aldatzen doa, bizitza honetan dena. Nik hau nahi nuke, hau modernoa, ez aldu ematen pena, hartu dezagun behar duguna, ez eskaintzen digutena. Teatro no he acabado. Ez, dena! Hortaz, errepokea, bostak bat alden! Bostak bat! Beharrik gabe erosia, beti karoegi. Ez da zuzena! Errebotea! ¡Puma seikoso! Ella berria, ez berrikeria. Ostegunean pospozik joan, nintzen kafean zokirantza, eta barraren beste aldean, nire laguna arantza. Gratista eta benga gin tonik, batek hartzazu onantza, lehenengoarekin ase soltura, denekin egin nuen dantza. Baina hurbiltzen nindoanean, amargarren tragorantza, burua jaitsita etxeratu, nintzen bilintzi balantza. Marx, Arnoldo Jardigu, Gakoak azkartze, soberak, azkarrak plakatzen.